Gabon Garagartza! Beste urte bat gehixan kobazulotik urten eta auzera berturatu gara. Kukutxo batin eta bertzelan zaintzen dozuen ikustera. Naiz eta ez iruditu, gu auzoan gertatzen dien gauzadan eta zenteretan gara. Eta horregatik, kobaundin be, lapurren aurkako alarma jartzia planteetan gabiz. Badakigu azken aldixan, etxietan lapurreta asko egon diela. Ez dakigu moda bat bihurtu dan edo ze pasaudan. Baina argi dau, guk ez ditugula lapurreta gehiago onartuko. Ta horregatik, igual neandertal batzuk bialdu biko ditugu etxiak zaintzera. Edo zer? Baina bueno, danak ez dira gauza txarrak. Badakigu aurtengo jaien prestakuntzan atzian lan handia egon dela. Eta nabarmentzekoa da, laminatzen neandertaloi indoztu zuen harrera politxa. Prestaude zuen kartelera pila bat guztau jakun. Eta gainera, kontau ditu zuen kondairekin be, gure historia jende gehiago ezautzeko aukera emuten zabitze. Horregatik, gure partetik eskerrak emun nahi dotzueu. Baina alata be, auzuak olako bizitxasuna eta alaitxasuna eukitzen jarraitzeko, beharrezkoa da auzokuen partaidetza. Ta guri, asko gustauko jakun datorren urtean hemen elkartzian berri zolako giro hau somatzia. Beraz, anima udanok auzolanian parte hartzera eta jaietaz gozatzera. Oin bai, guia kobaundira itzuli digaren. Disfrutau jaixak eta jarraitu bizitza emuten auzuai. Eskerrik asko eta datorren urtera arte Garagartza.